Bueno, zer dakau hemen CDVD honetan, ba, alde batetik Gernikako kontzertuko bideo bat, CDVD bat, Gernikako kontzertu osoa, horra bastuaren amalaukoa, bestalde CD bat, nun Gernikako kontzertuko abesti gehienak dauden, eta horrez gain, beste kontzertu bateko lau abesti. Lau edo bosta beste, hori ez dugu horatzen. Alegia, Barakaldoko txosnetan emandako kontzertuko abesti batzuk. Uztailaren amaieran edo emandako kontzertu batenak. Eta horrez gain, dokumental bat. Esian biluzten, deitzen den dokumental bat. Non pixka, ba hori ez, biluzten diaut guguru bez, eta hitz egiten diaut, ba, musikan inguruen, diruan inguruen, politikan inguruen, gure inguruen, bertan ez, gure buruen inguruan. Eta, bueno, badaude beste ekstra batzuk, bideoklipa hor sartuta dago, azkeneko bideoklipa, baita argazki montaje bat, baina, bueno, digamos, nagusiki hiru puntuak horiexek dira, ez? Gernikako zuzenekoa, CD-a eta dokumentala. Nun, Gernikakoa izan mozen, igual, azpimarragatiena. Zergatik zuzeneko bat orain, estudioko lau diska atera ditugu jada, eta bueno, ez dut errepikatuko, ba, suposatzen dut, zuzeneko bat ateratzen duen talde oro besaten duena, ez? Ba, rekopilazio bat, edo, ba, biskate, bilbidearen, bueno, abestien bilketa bat, ez dakiz zer, ez? Bueno, evidentemente, zuzeneko bat hori da. Eta hori izan da, igual, motibo edo nagusia, ez? Baina, gure kasuan pizgarri berezi bat dauka eta da hiru abeslari izan ditugula gure ibilbide guztian eta kasu honetan ba abestiak ez daude, osea abesti hauek evidentemente Zurinek abesten ditu oraingo abeslariak eta beraz ba berriagoa bada, ez? Ba azken finean ba abesti zar hoiek entzat lehenengo hiru disketako abesti haiek zeinak diska haietan beste abeslari batek abesten zituen, orain Zurinek abesten ditu, ez? Beraz, ezberdinak dira, bestia beste kolore bat hartzen dute, beste kide batzuk ere aldatu dira, tenboi jolea bera, hemen nahitu daukagu, eta gitar jolea. Baina, agian, adierazgarriena abeslaria da, ez? Eta jendeak ikusiko duena, abeslari aldaketa hori izango da. Beraz hori, ez? Eta, bueno, baita mundu guztiak esango duena. Erakusteko zer den talde hau zuzenean, ez? Horixe, horiexek helburuak, ez?